Aurtengoa izango da itxela, 300 gazte baino gehiago batu gara, hemen, Zubialde Polikeodegian, euskaraz lasaitzeko, era lasaian hitzeketeko. Eta normalean esaten da indarrak batzea emaitzak konak ematen ohi dituztela, eta hori, horrela izan da. Batu gara Portugaleteko hezkuntza eragileok, hau antolatzeko, eta oso pozik gaude, beldurra, euskaraz hitzeketeko beldurra alde batera utzita, azkenean importantea da euskaraz mintzatzea, euskararik ederrena erabiltzen dena data. Inoiz ez, baino gazte gehiago bildu dira gaur, ezta? Inoiz, baino gazte gehiago. Aurreko urtean egon gara 200 gazte, eta normalean horrela gabiltza, baina aurten izan da itxela. Portugaleteko eskola guztietatik etorri dira? 5 eskola etorri dira. Uste dut Baionti, Astileku, Santa Maria, Antonio Trueba eta Zubeldea. Gerturatu dira ona. Eta posik atera dira azkenean, taldeko argazkia eta guzti atera dira? Taldeko argazkia eta, oso posik daude. Da, guztia, eguna desberdina da, euskaraz mintzatzen da era lasaitasunean, eta gero, gurekin egon dira 2 raperoak, eta oso onak gainera, eta hori ematen du beste maila. Portugaletekoak zarete? Ez, Bermeokuek. Bermeokuek, bai. A ber, Bermeon bai, euskaraz entzuten da kaleetan. Bai, gure euskera. Euskaraz, gure euskera, baki uzalako den. Baina euskera da, euskalki bat, baina euskera da. Bai, da gure artean ulertuten gara, así que listo. Baina Portugaleten normalean, jendean artean, erdera erabiltzen da. Bai, guk hauri nabaritu dute, bai. Eta holako proiektuek eitxe bai, superrondo topaten du. Gogotxu ikusi duzue Portugaleteko gazteria? Bai, hori beti bitu, negozteako dauz amaten, ondo gogotxu. Taldeko argazkia eta hori, bai. Ospatzen ari dira. Zeintzuk izan dira gaiak? Sare sozialak, itxora eta kirola, izan dira oso gai orokorrak. Eta gaur egungoak, bai. Baina orokorrak, ezta? Bai, oso orokorrak, izan behar ziren espezifikoagoak. Esateko bai eta ez zen ezer gehiago zen, bakarrik bai eta ez galderak ziren. Eta adibidez zein gaiak proposatuko zenituzke? A ber, gehiago pentsatzeko gai batzuk, ze eske galdera hauek ziren, esateko bai eta ez, eta jazta ez, ezen nuen ezer gehiago zen. Hezkuntza sistemari buruzkoak. Bai, hezkuntza hobetu behar dugu, bestela pikutara joango ginateke. Galderak izan ezik, igual joko batzuk dinamikoagoa izateko, eta ez egoteko aurki batean mugitu barik. Igual, joko barik. 400 pertsona, hemen. Bueno, antolatu behar da, jetxo, izan behar da dinamikoagoa. Ze, karo, hor eserita. Galderak, hor eserita. Nire lankideak izan dira oso izielak, eta karo, nik... Zagatik gainera, jendea zaten bakarrik. Oso lotxa. Bai, nik ezin dut mugitu 4 pertsona, karo. Gainera daukagu leku oso handia, eta zerbait dinamikoagoa egin genuke. Kontratatu behar zaituztete hori, dinamizatzaile moduan, ezta? Ongi pasatu duzu, bai? Oso ondo. Pertsona asko, Euskeraz egin duzu? Beti euskeraz, bai. Beti bai, zure bizitza normalean? Zure bizitza normalean egiten duzu euskeraz ez dut uste? Klasean, baina, Bai, kalean ez? Kalean ez. Botelloiak Portugaleten ez dira euskeraz egiten? Ez dakiten dut egiten botelloirik. Duk ez dugu egiten gauza horrek. Normalean, mota honetako ekimenak ez dakit, baina berrezkoak dira, ezta Portugaleten? Bai, evento oso polita egon dabe evento hau, eta euskara bultzatzen du. Bultzatzeko Euskal Herrira oso ondo dago. Eta ikusteko Portugaleten ere euskara hitz egiten dela. Eta guk hitz egiten dugula euskaraz. Gainera gazteak garela gu gara sustatu behar duguna euskara. Gure, beste pertsonei, gu gazteok gara gehiago, orduan, bultzatu behar dugu gehiago euskara jende nagusia baino. Horregatik. Bestela galduko da, ezta? Bai, horregatik. Bai, bestela galduko litzateke eta azkenean ekintza hauek oso ondo etortzen zaizkigu, Ondo datorki euskarari. Bai. Eta zure ustez zen? Asko da? Bai. Mintzodromoa? Bai, pizka bat dinamikoagoa izan beharko litzateke, azkenean pizka bat feeling gutxiago dago eskolen artean eta beno.
Feeling gutxi dago? Claro. Eskolen artean? Claro, batzuk ez da ondo eramaten eta beno. Baina aprobetxatu behar duzu ligatzeko? Hori, Pintxodromoa, bai? Baina hori festetan ere gauna daukago, ja. Ah, bai. Ni bai. Bat guztion txak! Lagun berriak egiteko oso aukera hona da. Bai, ez da. Ni jende asko ezagutu dut gaurko egunean. Oso motxa egin da hau. Oso motxa Egin zaizu? Bai, oso laburra. Nola izan da esperientzia? Oso ondo egon da, ekintza oso ondo planteatuta dago, euskera bizi jarraitu behar da, eta hori da, azkenean gu gara gazteok eta gazteak izan behar dugu euskera bizi, bestela hilko da. Zer da kirola, osasuna da, zer da kirola, negozioa baita, apustuak matxismoa, diengabekoak, adikzioak, sortzen dituzten betiko jokoak, ekonomia mantentzeko izatearekin, kataleko adikidea daukagu gurekin, dena usten duta, dena tortuta, berdintasunaren duteak edetik arguta, kantu hauekin presente eta amaitzen, beti bezala emakumeak sufritzen, beste bere buruarekin galdetzen, noiz hasiko da guztia aguantatzen. Egan batera gaudenean, aldatuko da dena, zatoz bidera, sistema buruz berantatzera, konpontu